¿Quién? Hello. Hola. Esa. Ni tope monao. ¡Mua! Cariños. Aixo, eta ongi etorri beste blog batea. Aste hontakoa guaia izangoa, ze aste osoko bloga ingo izuet, osea, astelenetik igandea. Ez pentsa unera aste guztiako ladianikan, sin más, justo aste autokau da banaiko grazioso izango gala eta entretenigarria. Así que hori, gaur goizian ez dut ezerrein, osea, ja arratzaldia da, astelena arratzaldia, kanpinagoaz, eta gero piztina, baina hori goizian lan batzukin ditut, bueno, Maider, piztinagoaz. Bai, no, bagoaz. Bueno, nik, motxila eta denak arreo, así que piztinagoaz. Ta hori, goizian lan batzukin ditut, así que... Oain, kanpina, oso sartak eguraldi ona ite, bosa eskerrak. Ai, Ian. Ai, barka. Oain, bai. Ez gaude Londresen, baina Sarauten gaude. Baino, Maider blogger. Maider blogger 2.0. Aurreko blogian pi bat entzun zenuen norbaiten kulpagatik. Ta, me gusta eta iritsi gea. Baina visualizazio eta ez. Ez, orduan mesez, segi ikusten aurreko bloga, eta hola pi hori kenduko deu. Getaira etorri geha denbora itea, ez deunai piztina june emateunez. Baino jungo geha piztina, Ez pentsa guain ez gehala arduratxoak, osea, jungo geha. Ta hor getaiko arratoia dago. Ez daki esenekin doazen kotxian, osea, nahi jarri pop pixkat, no? Bat gial jarri bat gial, no? Hau bai. Badakit denak pentsate zenuela ez ginala jungo piztina, baino bagoaz. Así que, asko ingo deu, gutxi ingo deu, Bai. posik atako ga, de bai. Así que, bueno, kanpoan ikustera. Atea gea. Kriston pila egin deu, Bosteun bakarrikin deu, a ber, ez da asko, baina, bueno, haizu, ikusita arratzalian onaite zula, kafe bat hartza jungala, kanpina eta hori dena, oain, pues piztina jutia, kirol pixkatiteko, tope ondo da, haizu, txaloak guretzat, no? Afaldukoet, supongo Ibai Romero ok zuzenekoa ingo blaseke zuzenekoan nengo naiz, eta poko maz, bihar asteartean. Ze, karo, astelen da asteartean justo hori ez dazkat sortzen mila gauza. Ta beste egunetan ez, baina, bueno, asteazkenetik anabra pixkat eduki guaio erakutzeko izuet. Baina, haizu, aste osoko bloga balin bada, pues astelena da astearteare bai sartu inberditut, así que ya lo siento. Oantxertan Maiderek esateit makautoa, eta ez esan diot. Agur Maider, eskerrik asko eramateagatik. Presakin ginean, baino lemos dau alpalik eta 5 ordu berandu etxanoa, así que afaltzea. Raka. Bueno, eta gauero bezala nola zineten goizo jun lota behitu zenekin naon. Onena. Gabon Euskal Herria. Ai, euskaltegira noa, zebiko klaseak atoain. Así que hori, zebiko klaseak hartzen nahi naiz, ez dakitatako eten, baina, bueno, saiatzagoaz, erase muskutan gaurkoa. Bai hon hartu berdet pixkat berandu noala, así que ultingo izuet, gero ikustega. Bale, esango zue, zehaian, bai, aulki baten gainean nao, zuekin pixkat itzeiteko. Ez que nire kuartua desastrein da, orduan ez dena ezer erakutzi. Ta neon saiatzen hola, pixka paretxuri bat, soseola, bueno, azukal, baina, karo, azukalden bai, pues no se, baskaia indet, tal, no se que orduan, pues nahi nun plano garbi bat. Hau ez da plano garbi bat, baina, bueno, ja aurki gainean nao, tente, así que hola segi joa. Ez dakit bakizuen zeitean euskaltegian, bueno, obviamente euskera ikasi, baina nire kasuan adibidez ni nao zebiko klasetan, eta orduan dinamika da astero tutoretza bat akatela, nire tutoriakin,
ordu bat egotegea eta bertan etxeko lanak bialtzaizkit. Nik iteitut bialtzaizkiot, beak nei zuzenketak bialtzaizkit eta gero nik klasean zuzenketa horien proposamena edo zalantzak taula bialtzaizkiot. Ordu nik kual friki, juten naiz kuaderno honekin eta juten naiz klasero gauzak apuntatzen, beak esatizkiten aholkuak, tal. Azkenean C2 maila, zaila da, eta hori baina maritzetela klasetan, baina bueno, klasero iruditzen zait nire euskera hobetzen ezera, ze beti da kauza oso hobetzeko, eta hiztegia aberazten, eta euskera batuan hobeto hitz egiten. Ez dakitatakoeten, baino ikasten nahi naiz, bazkaltza noa, eta aulki honetatik jetxiko naiz. Grabatzen nahi da. Vale, a ver. Estoy desnuda y acabo de despertar. Ze tristea dan kuadriako batek idazteak gehatzeko dirua ez dakalako da eskudirua usteko. Gu dutxatzegan bezala kotxak ebai batzutan merezi huen dutxa bat. Eta, karo, gasolinderan eskudirua berda, osa txamponak berdia da, maiderrek ez dazka. Da orduan, pues, kotxea garbitzagoaz momentu aten da, gero asmatu noa, Pistina! Bueno, atzo ikusi zenuen, etuela musika egokia jarri kotxean, baina oain jarriko izuet benetako musika ona, txone? Es que no. A ber, zein berdeu? Garbi, kotxea. 6 minutu azkau, azkar. Azkar, a ber. A ber. Eman inbertzaio. Epa! Eta bastante plan de señoras da hau, Kriston impresioa iteu barrutikan, Ez de guztiko. Me encanta. Beha lan egiten da, bitartean hemen eseita. A ber, bere kotxea da, baina bueno. Hemen txe. Tope ondo da, olako planak gehioen berditugu. Gaina hola bitartean ebai, como 2x1, ez? Plan ezberdina, eta hola bitartean ebai kotxea, garbi huiteu. Gauzaton hartu berdizuet, kiston pereza mateit piztina jutiak, baina bueno. Kumplo eta listo. Ta bihar, pues, plan guai badakat. Así que a ver, bihar. Baina bueno, biharkoa, jaurra tenen eskezin dut isilikan gehau. Agastau minda. Baina? Baina kriston ondo gehau da. Tope gau da, ez da ikusten matrikula, Pa. Ian, si, hor sartzea. Ai. Merkadonan egon geha, eta oain arte ez dut probau xokolata hau, orduan... Nola izen hau? Fusion. Chocolate Dubai. Orduan nasu pixkate bai. A ber. Kriston hona dago. Bueno, ez da enfokatzen. Guazen piztina. Kaixo. Hemen egea... Eta gauza bekezen diagrau, porque... Aigea. Orduan bueno, pi... Bihar gauza berezi bat inberdit. Donostin. Bueno, Ilia moztuet. Bueno, neraitak moztuit, Ilia. Eta esango zuen, noa, soaz, hain preparauta, ez dakize. Bueno, Miramonan joaz, gaur Euskadi Irratirako gonbidatu tertulia batea, Hannah Montanan inguran hitzaiteko, memeo. Eta horreagoaz, eta gero han, pertsona berezi batekin elkartuko naiz, eta gero beste pertsona berezi batekin elkartuko ga Donostin. Goizian ez dut ezer bereziain, maiderekin berez piztina ju naiz, eta hori, Ilia moztu itaitak orduan goiza ez dut ezer grabauz, eta nola ezer berezia, hui. Oain txiritsi naiz, Miramonea, oain sartu berdet, aber nun dauden denak, eta aber segertatzean, seguro kriston ondo pasako deula, así que barroan hijoa. Jatea naiz, kriston ondo pasat Julen onena, ikonika, Hannah Montanataz duda bat ola balemakaso behai esan da, benetan kriston ondo pasat. Haupa Euskadi Irratia da, gora Hannah Montana. Ta, ui, zeintzea? Ane!
Ez dugu bate planea, guau. Ez, para nada. Hemen Ba, ba, bueno. kafetxo bat hartzen. Esan behar nuna da, que leheno esan izoten pertsona berezi hau ane urresti dala. Eta gero beste pertsona batekin juntauko ga Donostin, baino Hori da. lehenengo anek bere lana bukau erdu. Ni lanian oi orduan etorri daian de bizita, Hori engoia da. pixkat Miramoneko tour. Hori da. Oain kotiatu ingo deu, eta gero ba ikusiko iguzu iraiakin. Hori da. Mua. Aiz aititen, guia turistikat plato denetatikan, karo, ezinet grabau hori hashtag konfidenzial, eta behitu nun gauden, Goenkaleko kalean, eta ane, Goenkaleko kalian, eta hau, honek Miramoneko obrak. Hemen jungoa gure etorkizuneko programako platoa. Hori platuan. Nola izen hau, ba, guandengan ez Hori ez dakigu. dakigu, Ezin dugu baina- esan. Bueno, ya te agea lanetik. Ojalá. Ez, bueno, ona izan 10 minutuan ensai, baina supermotxa intzait. Bai, Osea, básicamente onda hor jarritxa tal plan literal vagabunda bat jarritxa. Gero bestela jarriko jarritxa. izuet bideoa, ane grabatuten bideoa. Pasagea anoetatik, arakagoaz. Pasagea anoetatik da, wow. Eski batzen jendia, Bai, heteruak, eta pertsonalki, osea, kriston lekuz kanpo sentitzen ditaren, plan. ez ikusi. Osea, eske, asako jende dagoan, beitu, hor, kriston jendetza dago, amores. Ez gu gainagoaz, terraza batea txileotea da. Ke asko. Jendea no, ezin dut, ez. Lo. Eski, bakizu bat. Beitu zein da hon. Aia! Hola! Bea da bigarren pertsona berezia. Reunidas por fin, Ibai faltada baino, Baina listo. por fin. Oain. Agia posatzen biharko alfombra gorriak. Hori, eske raiauta gaudeze bihar gazteasariak dira eta alfombrara goaz. Pero ordori goz, niko ez dakiz jantzen. Ta nik ez dakat ezer jasteko zuek? Bueno, zuk bai. Zeite deu. Nik ez. Osea, que bantxen joa. Apa. Hola. Bueno, barkau, inciso bat eukideu. Gainak, bideoa nola ikuste zait. Bueno, que ez da kaula ezer jasteko orduan. Ja, goizo gazetxea gestenoko du da bihar ikusiko iguzue, eslein deslei. Así que bihar ikuste ganeskak. Ui, toma, urduri gaude eta bihar bai Ibai ikusiko zue, Ibai, Romero. Ja trenian nago, ane eta iraiataz despeditu naiz, oain Aimarrekin nago, trenian Aimar honena. Ta, bueno, basarauta eritxiko geha, pintxopoa goaz kuadriakin, eta kroketa bat nahet, así que kroketa jatea. Kai! Bueno, ja sarautzen, eta poteatzen ari gea, kuadriakin, eta kaiekin. Egunon. Bueno, ja, eguna iritsia. Tope urdurina oso hendikan ez dakat ezer jasteko. Atzo gauian Iraia, Ane eta Ibaiekin itzen da jatenak, ez nahi ziaiteu. Eta jatenak dakae... Jatenak dakae zerbait. Osea, ja luk aukerau dakae, menos nik. Eta ordu ni bainoa, Markelekin gau naiz. Eta markeldark.studio jarraitu jozuek ez dongo zagoiak iteitu. Eta hori, también te digo, que esto nahi ziaiteu, behitu nire hiliak. Baino, zanberrakat lasai nahola, ze irulukak bializkita gaina nola ezagutzeiten oso nire roiokoak inditu. Orduan gero, oain piztina noa, como no, eske piztina juten eze urdurina honian lasaitu diteit. Relajauti naiz pixkat, pare bat largo, gero piztina txikian itzeiten gehau, eta gero jungo naiz Markelena, eta fitin moduko bat ingo deu. Memeo, osea, enaiz inoizion alfombra baten, osea, gaztea saritako alfombran. Eta berzemos gutan, ondo atakoa, positibismo, eta nire hilia, Gauza, blogontan dakat bildurra emangula egunero jute gara piztina, baina aste hontako gauza da, en plan. Egunero juteka. Bai, egunero jute gaina, aste hontan justo bastante ondo aigea juten. Bestetan, normalian, ba, bueno, pixkat pasaite deu piztinataz, baina, bueno. Aixo, Amaia! Ta, klaro, esan dizuet, Markel gora, Markel bera, baina, bakizu esan dan Markel. Tatxan! @dark.studio bierrekin, kriston gauzak guaiak iteitu, eta beha izango gaur nire estilista. Así que guain,
Loidi eta piztera fitting room Oida, bihurtuko deu, bai. así que nos ponemos al lío. A tope. Digo, Total, mi armario. kriston gauza pila ekarritu honena da. A ver, bitxi. Esto honekin orduan. Hau da, zuriakin, oneriakin. Hau hemen. A ver. Zanek uste zizu. Lehenengo outfita, cariñas. Dame más, dame más. Bai, baina igual lo que has dicho tú, con una camiseta porque no tenga tanto esto, ¿no? Igual kami Ya. batekin. Hay mucho volumen. Ja. Osa, hau, vale, Te queda bien, pero como algo más... hau kami batekin nola, vale, ikusina. Ai, Nei alkandora gustate zaite, baina egia da txaketak de bai zabala dala. Es Me como gusta tus gafas, gafas, zabala, ya. camisetas, chaquetas, orduan... Ja. Ja. Te hace muy... Ai, Hola, flekiokin gustau ite zait. Bai, bai, gustatzen zaitu. Igual zare muy calva, orduan. Ta, menatzetik anola alde pixkat gomina jarri eta hola. bai. Bigarren outfita. Raka. Toma. Gustau zait hombrerara zer, ¿Quién pixkat, grababa así también? pixkat como formal bezala. No. Ez dakit gustatzen eso, baina hombrerak lokura bat, dia, osea, me encanta, osea. Ramón, no. Ez dakit gustatzen zait, pixkatu hain guazen opinatzea. O bestela, bakero hauekin da, Mokasinak hau. intzoaz, no? Baina eski igual rompe, osea, ez da vibra iguala. Mokasinak intzoaz, no? Ez dakit. Nik eran bai bonitun. Está muy... A mí así de corto me gusta, O sea, Son botas. Bai, sí, son mis botas de tacón. Botak dia. kauboiak bezala. Hirugarren outfita. Iritziak. Igual, Ahora me falta. O sea, Ah, laugarren ma faltada. Betarruak intzoaz. Bai, betaurrekoak nik uste baio, bai. Osea, lau Betaurrekoak outfitetatik oso ondo gatzea, betaurrekoak eski baio, bai. Ta gero gaina, igual, norbaitek itzaita balin bait, joen, ez kendu. Ai, bueno, da semo. Zeixate zu! Pues claro, ez balin bait, norbaitekin eye contact nahi balin batin, pues Ez. kentzet da, No, kuku. Txanelak no Ez, horrekin. Markel, bere sortako da? Baina bromaiteko zan. Aldatute ya. Ah, vale. Ya está. Zuraitonak etzi. Ala. Romanak. Ba hori, ba guain laugarrengoa. Laugarren outfita. Ikuste zue como aurretikan igual tal, baina de repente atzian, raka. Takata. Gustaz hau deste ikuste zuenakin? Bai. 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 Naia? Vale. 100%. Tatxan! Es que no me posik nao. Bai, beitu. Outfit A ver, check. Ez ya está. No, hijoa. A ver, baina... Baina ne, hoi da. Adesotin goiti berako. Hola, nijoa, txapela, betaurrekoak, txalekua, galtzak, poltza, alkandora, dena dark. Dark.studio, bakizue, hola nahi bale mazue jun, ze gertatzea? Polta. Ah, ta, bueno, poltza, bueno, ta zapati, menos poltza, zapatia da galtzontziluak, beste dena dark. Txapela. Ah, ta txapela, ta alkandora. Bueno, baina ulertua. Hola noa gaztea sarita. Mua. Fiuma. Ese? Agundi anakat. Hau, es que nolako handi, es que hau igual es como más... Baina con borobilakin habla da, Bialifoko. Es que tatu hau naiz da asako minaka. A ver, erakitxe. Txauntze. Ez da hori, baina horren tamainakoa. Tinta. @ Manu Collado, mesedes, follow, behai. Zesate zueianen... Ah, bai, gustatzen. Bai. Amona, jefa? 10 bat jartze jozu. Bai. 10 bat. Amaikare bai. Amaika, oh! Vale. Amarra Oso- justu. Oso ondo dago. Y para sobresalir por ahí, 10. Eskerrik asko. Babakizue, etorri lo edita piztegira. Por cierto, Ayalok. Ahí es un publi. Ayalok, irakurtze zure... Digo. Zera biltzen zuen, lukori egunero biak. A ver, es que bestela ordu asko da editatzeko. Barkatu neskak, zeiz aste jaten? Enea... Vale, bueno, ja gauza dena askat, guain etxea jun, baskaldu, lasaion pixkat, jantzi eta bagoaz, iraia eta anekin bosterdik aldeagatu naiz, orduan, bai pixka deskantzaukoet, lasai hongo naiz, urduri nago,
Ta honi, eta gero outfitazo honekin noa. Dark.studio akor daue. Honena da. Bueno, jantzita nao eta batean kotxe baten hau, ez dakiz zenena dan. Bai, hemen daude, Ane da Iraia, keston guapa datozte. Bueno, gidatzen nahi da, orduan ez dion molestatuko. Baina ja pres gaude, dutxatu ga, frisak eman ditugu, eta Bilboa bideagoaz hor daude denak, eta berse Moskutan egualdia kriston ondo pasako deu. Positibismo neskak, Aio, relajatzea noa. Bueno, ja, parkinean gaude. Ez matrikula ez. Hemen daude, prestatzen. A ber. Egia erakutzi. Kiko Milano. Opa, me encanta, esku hori beti atzian. Kugunea etorri gaze panikatzen airea. Pixka nervioso pinikea. Ez dakigu gestionatzen situazio hau. De repente ian izkau dixu argazki bat. Ta nekin zintzen da, argazkian hola tatzen naiz. En plan, tiesa. Hola tatzen naiz. Osa, Show, show. Etorri gaunea, pixaitea da, sose hartzea, pixka ubikatzeko, así que ubikatzen jarraituko deu. Zemu seguna, ondo tal. Bai. Lasai. Zein da zure alboan? Ibai Romero. Zemuz Ibai. Super ondo. Pozik. Belai, porque realmente euria zigo. Baina ondo, urduri no pixka. Outfitazo, billak. Bueno, gero ikusi. Coca-Cola dali. Jana o sareran da. Ai, ez dakit zein jana hoen, Hello. Nik esango dotoin. Nire outfita de, ez dut asmatu. Prada. Dark Studio. Epa! Aberikasia zuen. @darkstudio. Onenak. Osa. Hello. Mica Márquez, también. Hello. Esan egia lehenengo topaketa auki genunean enun kontrolatzen, ja, eske, baino ja profesionala naiz. Batzuk zarautza tortzea da ez du abisatzen. No miramos a nadie. Gaurko komentarizua, Bai, claro. Kaixo. San Blasak. Un circo, cariña, un circo. Barruan gaude, por fin, atea da argazki alfombra gorrian, ja pultsera dakau, norbaiten pultsera mesedez erakutzi. Horror. Eta ya lasaio gaude da guain, disfrutatzea galaz, festas eta dena, osea, que guai, oso posi. Bueno, galazi da, baina guk ikusi dugu fotokola utza da ordun. Ezaz! Guapa! Euskal Herrikotik. Es que ¿cómo es? O sea, divina. Zersea. Ni gay. Panto gay. Onenak. Hello. Aurkeztu zure burua. Txoi. Dale. Mikel Martínez nauzu, Fuerte. Zetari independente. Gora kasetaritza, gora. La costa no sé qué. Puro la costa no sé qué, no. After party. ¡Mua! Onena. ¡Ay, hay casualidad! Ay, hola, cariños. Salimos de mear, todo perfecto. ¿Qué tal estamos? Tenemos gaude ungi. Super ondo. Ondo, Ongi pasado tú. Hombre, también todo este lado beto, digo. Bueno, gurekin beti hobeto. Hombre, te veo sufriendo, Piscat. Pero no sabes cuánto. Maitia, ánimo. Bagoaz aire hartzera, Beniten du kriston beroa, So hot. Mira, ya hacemos. Egun makillago. Jarraitu zartadia eta Laizter Marmarrian bigarren denboraldia. Leku baten bi aurrengo aste. Eta leku baten datorren aste. Ez, leku baten urrengo asten ez, esan fecha, porque hau igual berandu atakoa. Martxoak 11. Zartadia, Marmarrian eta leku baten bila. Osa, eske honenak. Honena? Ta ibili munduan, vale?
Eta bere blogak ikusi. Motxean dena ikusi, bale? Dano. Eserita daude. Vale, hemen panto, eta erakutsiko eskizut nire panto gehi guztia. Vale. Bat. Panto gehi eta piztiz, panto bezala. Zeuk inoizun dana. Piztiz, Ah, piztiz, bai. Piztiz. Venga, beste bat. Alai, panto gehi. Period. Locutora panto gehi. Mi otra talenta, mi otra locutora panto gehi. Ibon. Locutora jefa. Palerrian, naze un gay eta putu guztiek Euskadi Irratira gaztera sartzen. Etorri berdez. Egia da, hola da. Gehiaztea? Gazteako, gaizteak. Gaiztea. Eta piztiz. Panto bezala. Es que ia da superpanto gay. Es más protagonista. Usted beste falta dala, Bueno, También no me quiero enseñar, ya está pasado. Te ha ignorado, Ah, ahora no. Qué fuerte. Bide bangatzea, mi polla, mi representante. Sí, mi representante y todo, pero no. Alex Padilla. Baztertu hartu nago. Mua. Agur. Larun baten. Flautu zauzen. Retirada. Ta guain kontauko esu guze gertau da. Pasada sariak esan diot, ai, sariana, eta tipuak hola indu como esetzio. Ta gero gertu hauen ez esan diot, utzi ikusten. Ta orduan utzi dit, ta esateit, nahezu argazkiatea da esan diot, obvio. Ta orduan iraia modo madre orgullosa, argazkiak atatzen ez ta karo, zenena sansaria, peio reparaz. Ta peio neiola behira, tani, ai ama barkau dena zuretza, zuria da barkatu. Ta esateit, lasai eta argazkiak eusa, onena, baino beti bezala, kantian. Beakina tabernun. Bueno, urrengoako opeio ikusten nahi bale masea, atako deu. Baina, onena, Osa, onena. Ta hemen gonbidatuak, hau. Hello. Jabagoaz. Retirada. Hori da, period. Tan. Iritsi gea. Bueno, iritsi naiz. Nere etxea. Baina, aima, kriston horpegiakat. Baina, kriston ondo pasadeu. Gaina bidean. Hemos hablado, oaindik anitzeteko asko gatzaigu. Baina, ikaragarri ondo pasadeu beste denak parranda jundia pixka gehiago, bueno, beste denak. Batzuk, azkenengo liauak. Berez de xente, baina, bueno, guk larun batean beste parranda hon badak, abordun hor ikusiko gea. Hombre, igande arte! Karo, asteburuan ebai berez egongo ga, biara beste gauza kat, baina ezinat ezer esan, baina nerekin etorriko zazte. Baina horiken mi eskerrira, ja. Oi, tobe ondo pasait. Raka. Ba, bueno. Ja etxea, oza, lonao. Deskansa unaet, ja kriston ondo pasaet. Fotituak iloko ditut, porque posture haudet. Zika hori lota noa. Ta bihar beste egun berri bat. Gora gaztesariak, oza, que se me cierra. Kaixo, bueno, ostirala daia. Gaur gauza badakat, ezin dut kontau zer dakaten, ze aurreago ateako, aurreago ikusiko zue, baino Donostira etorri naiz, nire txofer pertsonalarekin. Ja, emateu, pentsauko zu egunero gaudela. Bueno, en parte egunero gaude, bai. Bersemuz jutean, eta hori gero supongo sartuko deula, hau bukatzeanean. Igual han eurrestikin juntauko gaur, ze bihar Panto Fest dakau. Ez balin bakizu zein dan Panto, oza da, iratiera euskin la mejor. Ta bihar bere urtiak dia, ta festat ingo, eta pues ja motxilak arriet, zehola hanen etxean ustet. Ta hola ja bihar, pues lasai etorreko nez, así que parkin bat agoaz, no? Ba, goazen nahi ba. Osto bat asko zeueto. Laizter goaz, toki horta. Oso sartzen nahi gea. Kostau zaigu aparkatzia.
Ez, egia nire pesimoa naizela laguntzen. Ez, oza, ez dakizu gaizki Alde zu altu ditzen. Ez dakizu ze gaizki honintan zean pertsona hau. Pues ezin dezu imaginau, Oza, Bueno, nire bloga da. Ia, noa jumereta. Guztat bigarre zari hartu berrizura, lehenengo zan. Ezkerreta hemen, eskubitazen. Oza, imaginau. Pues porque hay gestioak neskan iteko. Eta hori, sosartuko deu. Gero azkenean bai zentroa jungo gala da neurreztikin egongo gea. Atzoko gau bataz hitzeiteko da motxila usteko biharko. Biharko kestongo guazkat, osea, eske Panton urtiak, osea, ikonika ella. Eta hori, ba ikusiko zu, Osea, ez, oain ingotena, gerokoa. Agurra. Txanan! Bueno, konta bengo izugu, ja atea gea toki horta... Ai! Ja... Atea gea... Oia, atea. Atea gea toki hortatik eta guain ba, bisita berezi bat itagoaz. Eta hori, oso ondo junda toki hortakoa, gustau zaizu? Parre batzu bota dituzu. Nik esan berrakat onenak diala, hori bakarrikan aldizuet esan, eta ikusiko zuela. Así que hori, bisitaragoaz. Que sorpresa bat erosiot. Donuts. A ver si le gusta, porque eukiko urresaka bat. Leopardozko... Ze bufanda esango deu. Biharko aurrerapen bada. Bueno, biharko outfitana. Ze biharko festan, karo, dress code badao. Eta Pantok esan du bere dress code dela bea. Baino bea bezain ondo ezin deu jun. Claro, eske ez dizuet esan zenekin junta haugean, ze, bueno, resaka eta barrez. Hemen txedakau, aneurrezti. Asko hitzein deu. Eta bihar gehiago hitzeingo deu. Ez que atzo hainbeste gauza gestionatzeko, osea, zer resaka. Total. Dana... Baina eske bihar robeto pasako deu. Ai, nago ezer grabatzen, hemen. Bihar robeto pasako deu. Tupenik hautan hau. Ta nire ahotsa, diki. Osa, nire zen nuna hainbeste buiain. Baina, bueno, agur. A ver, liau noakak. Bueno, a ver, sumaitik hau naiz, ja lan abukaude. Pues hauga ponentzia baina helduda, después de una puta nubuz. Literal, batek pota hau induke asko. Eta nun gaudeia? Espoten, zorionak Panton. Pantonena, eta sartungo ga, no? Bai, guazi. Vámonos. Atomos. Ta. Ai ama, eduki sortzailea. Ai ama, zuek. A ver, hola. Hello. Andrea Gonzálezek erosi zuen lehenengo Osmo Poketa. Eta ez honen. Ian. Hola. Baiet. Bai. Ez dizut entzun. Nik ez. Ez daki kanta da bere festa da. Es un temazo, baina ez dakit inglés. A ver, outfitazo. Oh my god. Lo de Obeto nundik anatea eso? Osa, tequila eta pizka eta kuenka, bai. Jode, pa kuenka pizkan. Iraia. Oain? Que grabatzen naiz. Pizkat kanpo atea gea. Oain txertan zorienak zuri kantau dio. Irati honena da, Pantonena da. Eta amauite jo, mendikan muxuz. Zemu zaizazte pasatzen. Ai, no? Tarran lerram. Gauza bat, ze guapa nagon. Ai, joder. Ke? A ber, zemu zaizazte pasatzen. Zondo. Superondo. Barkatu baina desfilia izan da superrona. Ian Ruiz, gaur ez da Dark Studio. Ai, ja. Garda, Iarra. Baino, Dark Studio beti bihotzian. Dark Studio beti. Beti bihotzian. Outfitak.
Euskal selekzioa! Neukanean 10 urte. Osa, bain dala, 30 urte. No, broma da. Autzizaz. Esle. @peluqueria. Literal. A ber, erakutzi lia. Zer, ia. Ulea. Eia. Belarritxakoa. A ver, zure outfita. Benetan, hau. A ver, ¿cómo que Roma? No, gurasoek oparitu zidaten. Oparitu zidaten duela 16 urte. Ah, ostras. Me vale. Gaztea zarietara. ¿Toti? Gaztea zarietara junzan con un puto chándal de Astore que le venía súper bien pa' hoy. Egia da. Si ya hubiese sido 4 días, en plan, no, ya sé ya. Hori bez. Olia. Gauza, bueno, patian goizeko ordu bilak dira. Lea. Belean, super ondo pasatzen. Ondo gabiz. Oso ondo gabiz. Ikatzetik. Urarate nahi naiz nila. Ura. Ya está. Buelta hogea, tope ondo gaude, no? Ni tope ondo nago. Bueno, Majada da, ez dakit noiz beten presentatu dizut blogean. Majada. Denak entzun Spotifyen bere abestiak. Ane, ¿qué haces? Agur. Agur, ane. Ike, etxeagoaz, agur. Bueno, etxea, zure etxea. Nire etxea. Agur. Ai, ama, majake. Nik panorama hau erakutzin berdet. Osea, goizeko, espérate, 7 eta 8 dira. Osea, eduki sortzen bazkaia. Zer gatu zen hilo? Es que, arritu itea. Jendia en plan rollo... Bai, jendiak Zan ezer gertau. Jendiak ez du sinisto, baina da realmente como... Es que zan A ver, ize pasau. A ver, sose gertau zan. Ah, vale. Majada. No me jodas. Majada. ¿Qué tal? Quiero la pare bat por ahí galduta. Es broma, etan ezer gertau. Gauzat, ane urrestinetxean hau da, pixkat kaizki usaitzeu. Zizan zer kulpablia, ze pintakin zabiz. Asuntoa, que basura eta berdeula, eta nahi okurri usait, 5 ordu lehenuo ja sarreran ustia basura. Baina, bueno, aurrago egon adi, hanen saretan, ze gauza guai bat dator, eta ez da bakarrik egongo. Eta hori, kriston resaka bezalaka hau, Majada zure kulpa. Osea, zazpita, zer horretan junginean atzo? Bueno, leheno. Junga zazpiretan lota, baina eske Lauretako etxian gozen. Laurak? Bai. Orduan, egon geha hemen tukutu izketan, hemen sofan jarretxa, básicamente. A ver, que nos gusta un buen tukutu, Bai, baina... Baina hori. Ez, baina ondo egontzan, ondo pasak nos echamos unas risotas. Eta hori, pues ya gaur igandia, asteko azken eguna, pixkat pena ze, tope aste polita izaten nahi da, eta bihar da, como astelena... Bueno, que kasu hontan ez dakit noiz igoketen hau, baina, bueno, bakizu astelenak nola dian. Zaude gaur, en plan, oza, nola esatea, en plan... Ez que, inutil, bai. Ez da zer gertatzen, egon hartzia da, ona. Baina, bueno, tope ondo jungoa. Mua. Me encanta igandetan egualdi hona itiak da, como... Astea bukatzeko modu perfektua. Iraia zemouz. Grabatzen. Hemen gaude, beste gauza bat... Ba, lanian. Oida, lanean. Lan aukideu. Gure jefiak 2 pertsona dira. Atzean daudela. Atzean dauden 2 pertsona, gure jefiak. Bueno, ikuste zuen ez ja, bus parada nao, Zarautzea noa. Por fin, azte buruzoa kanpoan egon da geho, bueno, Donostin, baina, bueno, eraizela etxean egon. Eta hori, nik uste ja honekin bloga bukatzetela, espero gustau zaizuela azte guztiko bloga. Gehiago nahi balen baitu zuen esan, ze jo enkantau. Eta, bueno, kasualidade izan da, oza, esate izuet, azte hontan hainbeste gauza ukitzea, kasualidade izan da, espentza, azteenako ladean ikan, baina, egia dalake oso eskertutan ahola, azte hontan gertau zaizkiten gauza guztiagatik, eta de hecho hemendikan eskerrik asko, gauza hauek gertatzea posible
inde zuen pertsona horiei, ze benetan oso eskertuta naho. Eskerrik asko atazazten denai, bai kuadriakoai, bai pantofesten ontinazten bai gaztea saritakoai da denai, osea, eskerrik asko atatzegatik, eta nik uste dela ester ikusiko gehala, ez? Beste behin, blogak itiana, como que gustatzen ari zaitela, YouTubeako, eta ikustete bai zueire gustatzen zaizuela, orduan urrengoan ikustega, eta bete esateten bezala, eskerrik asko honea iritsi bali mazazte, dena ikusteagatik eta gure txorrada denak jamatzeagatik. Urrengora arte!